Juan Paredes Manot Txiki eta Angel Otaegiren aurkako epaiketa baliogabetzat jo du ostegun honetan Espainiako gobernuak, eta beraz, biktima aitortza eman die. 1975ko irailaren 27an erail zituzten bi etakideak frapeko 3 kiderekin batera eta frankismoak fusilaturiko azken biktimak bihurtu ziren hala. Giza eskubideen euskal behatokiak aitortza hau garrantzitsua dela adierazi du eta Espainiako gobernuak betebehar etiko, moral eta politikoa duela azpimarratu du estatuaren aparatuek eragindako kaltea bere gain har dezan lehen urratsak egiteko. EH Bilduk ere aurrera pausotzat hartu du erabakia. Opus Deiko epaiz batek, Iruñeko Irabia ikastetxean sexu abusuak egin izana egotzi dio bertako ikasloi batek. El País egunkarian argitaratutakoaren arabera, Pablo Merinok, egun 44 urte dituenak, 13 eta 15 urte zituela, Jacinto Lázaro apaizak sexu erasoak egin zizkiola plazaratu du. Egun 74 urte ditu Lazarok eta Opus Deiko 3 ikastetxetan aritu da jardunean, bai Donostian eta baita Iruñean ere. Eta Gipuzkoako hiriburuko erain zentroko ikasloi batek ere salaketa berdina azaleratu zuen. Erakunde ultrakatolikoak onartu zituen Lazaroren ekintzak eta barkamena eskatu ere. Hala ere, delituak preskribatuta daude egungo marko legalaren arabera. Hogeita laugarren korrikak badu jada soinu banda, Xiberutikan mendebaldera, zetak taldearen eskutik. Gaurkoan aurkeztu dute abestia Agoitzen eta bertan izan dira Aekako ordezkariak, baita kantan parte hartu duten artistak ere. Peio Reparaz da honen sortzailea eta Maixu Zugarramurdi eta Erramun Martikorenak abestu dute berarekin batera. Reparazek mugimenduan dagoen komunitate baten sonoritatea ematen ahalegin du dela baieztatu du eta 24. edizioko leloak Euskara Garak ere pisu handia izan duela azpimarratu du. 2026ko martxoaren 16 eta 26 bitarte ospatuko da hurrengo korrika. Gabon guztioi eta ongi etorri abenduaren 11ko albistegira. Justizia Aranarentzat plataformak kontzentrazioa gauzatu du ostegun honetan Bilbon inpunitate poliziala salatzeko. Apirilean ertzaintzaren foan pilotakada batek zauritu zuen Iker Arana eta gaurkoan deklaratu du jaurtigaia bota zuen poliziak. Poliziaren inpunitatea salatu nahi izan du ostegun honetan Bilbon Justizia Aranarentzat plataformak. Iker Arana zauritutako ertzaina deklaratzera deituriko egun berean. Buenos Aires kaleko epaitegien parean gauzatu dute konzentrazioa, 130 pertsona baina gehiagok eguerdiko 12etan. Elkarretaratzean, inpunitate polizialari aurre egin eta Justizia Aranarentzat gisako leloak plazaratu dituzte. Pasaden apirilean, Errekaldeko gaztetxea desalojatu zuten gaualdean, ertzaintzak jaurtitako foan pilota batek zauritu zuen Arana eta barrabila galdu zuen kolpe horren ondorioz. Orain, atzerapen batzuren ostean, ustez pilota hori jaurtiriko poliziak deklaratu du auzitegian eta horrez baliatuz salatu nahi izan du plataformak Aranak sufrituriko erasoa. Poliziaren inpunitatearen eta biolentziaren aurka egin behar dugula, ez da lehen kasua Iker Aranarena eta azken hilabetetan hainbat kasu ikusi ditugu. Protestarako eskubidea ere defendatu nahi izan dute. Zilegi dela injustiziaren aurka protesta egitea. Gaztetxeek paper garrantzitsua betetzen dute gazteen antolakuntzarako eta zilegi da horiek defendatzea. Onartezina dena da elkartasuna adierazte hutsagatik gaztetxe baten alde pertsona batek mutilatuta amaitzea. Halaber, Iker Aranak duela urte batzuk foan pilotei eginiko aldaketa oraindik ere oso kaltegarriak direla frogatu dela baieztatu du. Gainera, gertakarien osteko prozesuan ertzaintzak erasoaren frogak biltzeko esfortzu falta deitoratu du. Guk lortu baditugu frogak, ertzaintzak ezin dezake egin guk egin dugu lana froga horiek lortzeko. Bakarrik egin dugu timbrak ikutu, eta ertzaintzak ez du ez da hori egin. Eta hori, bodycamen asunto hori, 35 kamera aztertu dituzte, eta ez dago evidentziarik ez. Eta hori ez dakit. Kostatzen zait sinistea. Ze hori, alrebez izango balitz, eta nola izango ziren gauzak. Justizia Aranarentzat plataformak mobilizazio sozialaren beharra aldarrikatu du ostegun honetako protestan, bai poliziaren impunitatearekin amaitu, baita protestarako eskubidea hedatu ahal izateko ere haien esanetan.
Otsailean Gasteizko Mitika diskotekako atezain batek ustez emandako kolpe baten ondorioz hiltzen Kerman Bilate. Gaztearen familiak mobilizazio deitu du larunbat honetarako, Kerman oroitzeko eta justizia eskatzeko. Otsailean Gasteizko Mitika diskotekako atezain batek ustez kolpe bat eman zion Kerman Bilateri eta horren ondorioz hil zen. Gaztearen familiak mobilizazioa deitu du larunbat honetan Bilate oroitzeko, justizia eskatzeko eta haren heriotzaren arduradunei erantzukizunak eskatzeko. Era berean ohartarazi dute Mitikako atezainek aurretik beste eraso batzuk egin izan dituztela. Kermanen familiak Gasteiz Berri komunikabidean argitaratutakoaren arabera, gaztearen heriotzaren inguruan zabaldutako gezurrak salatu dituzte. Euren hitzetan, hil eta hurrengo egunean gertatutakoaren kontakizun interesatua zabaldu zen. Heriotza gauean izaten diren liskarrek eragindako istripua izan zela aditzera emanez. Ildo horretan, Arabako probintzia auzitegiak atezaina aske uztea erabaki dutela ohartarazi dute, kartzelan 9 hilabete eman ondoren. Hartutako erabakia gogor kritikatu dute Kermanen senideek, izan ere suntzituta eta suminduta daudela adierazi dute, eta erabakia onartezina iruditzen zaiela azaldu dute. Egiaren alde borrokatzen jarraituko dutela eta kalera aterako direla ziurtatu dute. Haien esanetan, dolua ezin da egia eta justiziarik gabe gainditu. Larunbateko elkarretaratzean, familiak errespetua eta giro lasaia bermatzeko eskakizuna egin die gerturatuko direnei, eta beraz, esloganik eta oihurik ez egiteko. Iragarri dute justizia, egia eta erantzukizuna modu baketsuan aldarrikatuko dutela. Ostegun honetan aurkeztu dute Agoitzen 24. korrikako abestia. Xiberutikan mendebaldera du izena eta Zetaken eskutik doa. Peio Reparazio konposatu du eta Maixu Zugarramurdi eta Ramon Martikorenarekin batera kantatuko du. Ostegun honetan Agoizko Kulturetxean 24. korrikaren abestia kaleratu dute, eta edizio honetan Zetak taldea Peio Reparaz buru duela izan da lan honen arduradun. Reparaz bera eta Ane Elordi korrikaren arduraduna izan dira Xiberutik mendebaldera izenburu duen kanta aurkezten. 2026ko martxoaren 16tik 26ra egingo den edizio honek Atarratzetik abiatuko du lekukoa eta Bilbon izango du helmuga. Aurten korrika ekimenak 45 urte beteko ditu, eta euskara gara dute edizioko lelotzat. Zetaken abestian ere jasota ageri da mezua. Zer gara euskara bera ez bagara galdezka. Reparaz izan da musika, letra eta bideokliparen arduraduna. Ramon Martikorena eta Maixux Zugarramurdi abeslariek ahotsak batu dituzte ostegun honetan entzun dezakegun emaitza lortzeko. Autorearen hitzetan mugimenduan dagoen komunitate baten sonoritatea ematen ahalegindu da. Korrikaren 24. edizioko leloak pisu handia duela nabarmendu du ere, ez delako soilik hizkuntzari buruzari, baizik eta bizitzeko, elkar zaintzeko eta etorkizun duinago bat elkarrekin irudikatzeko modu bati buruz. Elordik bere aldetik eskerrak eman dizkio abeslariari egindako lanagatik eta euskarari zein euskal kulturari egiten dion ekarpenagatik. Gainera, azpimarratu du aurten dela korrikaren kantaren egilea AEK osoak demokratikoki aukeratu duen lehen aldia. Horrela, Zetak taldearen abestia izango da datorren urteko korrikaren doinua. Martxoaren 16an lekukoa Xiberutik mendebaldera abiatzen denean entzungo dena. Mendebaldera, Junkeraren fandango berri bat ezala, bidaia berri baten bila. Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak bertan behera utzi ditu Eusko Jaurlaritzak administrazioan eta sektore publikoan hizkuntza ofizialen erabilerarako ezarritako hainbat irizpide. Komisiones Obreras sindikatuak jarritako helegitearen ondorioz hartu dute erabakia. Euskal Autonomia Erkidegoko Justizia Auzitegi Nagusiak atzera bota ditu Eusko Jaurlaritzak administrazio orokorrean eta sektore publikoa osatzen duten gainerako entitateetan hizkuntza ofizialak erabiltzeko irizpideen hainbat eduki. Komisiones Obreras sindikatuak jarritako helegitearen ondorioz hartu dute erabakia. Hala ere, epaia ez da irmoa.
Izan ere, sindikatuaren iritziz hizkuntza koofizial batek ezin du bestearen gainean lehentasunik izan, eta beraz, euskara eskakizunak plazaratzea ez dela onargarria adierazi dute sententzian. Epaian ere, inposizio hitza erabili dute hizkuntza irizpideetan euskararen tokiaz hitz egiteko. Komisiones Obreras datu soziolinguistikoetan oinarritu da. Haien esanetan, Euskal Autonomia Erkidegoan euskara ulertzen dutenak 17,8 baino ez direla, eta 13,4 dutela ohiko komunikazio hizkuntzatzat adierazi dute. Ildo horretan, azaldu dute komunikatzeko gaztelania erabiltzen duten langileek hala egiteko aukera izatea bermatu behar dela. Gaineratu du ezin dela eskatu langileen lehen hitza euskaraz izatea. Hala ere, argitaratu den azken inkesta soziolinguistikoaren arabera, euskaldunak 36,2 dira. Eusko Jaurlaritzak aurrekoari erantzunez, argudiatu du nabarmena dela gaur egun gaztelaniaz mundu guztia komunikatu daitekela, eta aldiz ez dagoela bermatuta euskaraz hori gertatzea. IKAMak ikasle greba deitu du ostegun honetarako. Euskal Herriko hainbat hiritan egin ditu mobilizazioak eta Bilbokoan izan da Xabi Alo. Hego Euskal Herriko beste hiriburuetan bezala Bilbon ere 100 gazte batu dira IKAMak ditutako mobilizazioan. Gure hezkuntza euskaldunaren lopean Bilboko kaleak zeharkatu ditu manifestazioak eta besteak beste hezkuntza euskalduna eskatu dute. IKAMak ikasle greba deitu du ostegun honetan Hego Euskal Herrian eta eguerdian mobilizazioak deitu ditu gure hezkuntza euskalduna lelopean. Gaur greba eguna dago Euskal Herriko ikasleontzat. Gaur milaka ikaslek Hego Euskal Herriko hiriburuetako kaleak hartuko ditugu, euskaraz ikasteko dugun eskubidea aldarrikatu eta hezkuntza sistema euskaldun propioa eta independentzia aldarrikatzeko. Euskara oldarraldi judiziala eta politikoa pairatzen ari dela salatu dute gaurkoan ere eta azpimarratu era berean, egun indarrean dagoen hezkuntza eredua agortua dagoela eta hezkuntza eremuan eragiteari beharrezko iritzi diote. Zentzu horretan, euskal ikasleria lehen lerroan egongo da eta gaur altxatuko dugun ikasle olatuarekin azpimarratuko dugu ikasle olatu hori euskararen aldeko borrokan lehen lerroan egongo dela. Euskararen ofizialtasuna, hezkuntza sistema propioa, murgiltze eredu eraginkorrak eta hizkuntzaren normalizazioa bermatuko duten politikak eskatu ditu IKAMak. Gora Euskal Herria eskatuta! Udalbiltzak euskarazko arte eta kultura sustatzeko asmo sortu zuen Geuretik sortuak ekimena. Maitane Perez idazlea izan da proiektuan parte hartu den sortzaileetako bat. Ni Maitane naiz, Maitane Perez, iruindarra naiz, eta Geuretik sortuaken beka honetan lan egiten ari naiz, literatur proiektu bat sortzen, eta momentu honetan lehenengo sorkuntzaren hasierako fasean nago, gorliz ezagutzen eta herrian murgiltzen. Proiektu honek daukan gauza polit bat ez dugu idazten herriari buruz, baizik eta guk daukagu proiektu bat bakoitzak fikziozko proiektu konkretu bat, fikzio edo ensaio modukoa edo bakoitzak daukan proiektua dauka, eta herri hortan egiten duguna da proiektu hori elikatu, eta orduan esperientziak ezagutu, jendearekin hitz egin, eta zure fikziorako edo zure sorkuntzarako materialez bete, Printzipioz nire hasierako ideia zen, iragan militante bat izan duen jendearengan, nola eragiten duen horrek gero bere izaeran edo bere egunerokotasunean harremanak sortzeko orduan edo adibidez leialtasunaren kontzeptuaren inguruan edo decepzioaren inguruan eta nola iruditzen zait agian militantzia oso sakonean egon den jendeak eta egoera oso bortitzak edo gogorrak bizi izan dituzten pertsonek gauza guztiekin bezala, horrek eragiten diela bere izateko moduan ere. Eta iruditzen zitzaidan hor bazegoela zerbait interesgarria aztertzeko eta horretan nabil.
Bai, azkenean gure bizitzen dugun guztiak eragiten dugu gure izateko modua eta eragiten dugu konfiantza izateko modua, leialtasuna seri eta nola hartzen diozun, nola manejatzen zaren beste pertsonekin, ez? Eta iruditzen zait konkretuki susmopean edo eskutupean edo beldurrez bizi izan diren pertsonak, ez, normala iruditzen zait, gero beraien erlazioetan ere, harremanak sortzeko orduan ere, gauza horiek hor nolabaiteko kutsua ustea. Egia esan da, egon da konkretuki testigantza bat, justo nire tesiari buelta osoa eman diona eta kontrako argudioa eman didana eta hori oso interesgarria da. Ze azken finean asko aberastu dezake sorkuntza prozesua. Orduan, bai, polita izaten ari da, bai. Gauretik sortuak zoragarria da. Egia esan da, beti esaten dut. Alde batetik euskaraz sortzeko aukera ematen digulako, euskaraz zerotik eta bukaerako momentura arte. Eta gero ere proiektuari denbora ematen diolako, sorkuntzari denbora ematen diolako. Ze bizigaren gizarte honetan artean ere ni aktorea naiz, idazlea naiz eta sortzen dudan guztian beti daukagu epemuga oso labur bat eta beti gabiltza dena ekoizten da industriari begira. Eta kasu honetan denbora ematen dizute, hausnarketa bat egin dezakezu, epemuga bat dago noski, baina murgiltze hau eta 3 asteko egonaldi hauek opari bat dira, eta zoragarria da. Ez, iruditzen zait, gauretik sortuak daukan beste gauza oso positibo bat dela, datorren urtera begira, zirkuito bat sortzen dela, ez? Eta parte hartu duten herri guztietara sortu ditugun gauza guztiak iritsiko direla. Eta iruditzen zait, herri guztiak eta komunitatea egiteko modu ederra dela eta sorte handia daukagula batzuk hemen egoteagatik. Hona hemen, aste honetan, pantaiak euskarazek eginiko ikusentzunezkoen gomendioak. Netflixen Jay Kelly filma, Noah Baumbachek zuzendua eta George Clooney, Adam Sandler eta Laura Dern protagonista dituena, Jay Kelly zinemako izarrak bere iraganari eta orainari aurre egin beharko die Europan barrena bere ordezkariekin egindako bidaia batean. Filminen aldiz, ezinbesteko dokumental hoietako bat, No Other Land, 2024ko Oscar sarietan dokumental onenaren sariaren irabazlea, Palestinako gatazkaren inguruan erresistentzia sortzaileko ekintza bat. Unerik txarrena bizi duen gatazka historiko batean sakontzen du geruzak, gizatasuna eta une honetan izan daiteken itxaropen guztia biltzen dituen film batean. Memories of Murder, The Host, Okja eta bereziki Parasite filmekin arrakasta itzela lortu ostean, Bong Joon-ho zuzendari korearra itzuli da bere proposamen berriarekin. Mickey 17. Mickey Barnes, Robert Pattinson etorkizunetik datorren gazte bada. Eta ez du motivaziorik topatzen bere bizitzan. Errutinak aspertu egiten du eta ez du bere lekua aurkitzen munduan. Helburu orotatik urrun, astronauta talde batekin espaziora bidaiatuz, beste aukera bat aurkituko duela uste du. Lan kontratua sinatzean ordea, espero ez duen zerbait egin egingo du topo. Eta primeraren, Itoiz, udako sesioak. Larraitz Zuazok, Zurigoikoetxeak eta Aino Andrakak Itoiz taldearen memoria harakatuko dute Itoiz udako sesioak dokumentalean. Juan Carlos Pérez, taldeko liderra gogo eta sakon batean murgilduko da, argitaratu gabeko zinta bilduma baten aurkikuntzaren ondorioz. Xabat Ilarregik irabazi du aurten Nafarroako bertso txapelketa. Hamaikak berarekin hitz egiteko aukera izan zuen, txapela lortu eta hurrengo egunetan. Atzo ere kontatu genizuen Nafarroako bertsolari txapelketak beste izen bat gehitu duela txapeldunen zerrendara, Xabat Ilarri gailendu zen pasaten larunbateko finalean eta pantailaren bestaldean daukagu. Xabat, ongi etorri Hamaikara, zorionak bide batez. Eskerrik asko. Ze moduz? Ongi, nekatuta egia esan. Egun gutxi pasadia, baina egun luzek eta pozik eta nekatutaren arren egindako lanakin eta emaitzekin kontentu. Laugarren finala zuretzako Nafarrokoa eta laugarrenean txapela. Bai, adina ikusita nahiko gazte, baina laugarren finala zen honezkeo eta nahi nun beste pauso bat
eman, bertsoai dagokionez behintzat, eta bueno, buruz burukoan kantatzeak beti izan dit ilusioa edo beti nahi izan dut. Eta aurten tokatu zait eta pozik. Hasierako agurrean bat irakurri egingo dut hankarik esartzeko. Gaur egin nahi dut sekula egin dudan finalik onena, zuek ez, baina nik betiko oroitu nahiko nukeena, esan zenuen, asmo garbiarekin joan zinen Nafarroako final horretara. Bai, leku berri ezen guretzat finala egiteko, lehenbiziko aldez Nafarroaren aningo zen Nafarroako finala, eta ikusten hori izan zitekela eguner bat, eta badakit holako egunek oain bombo pixko bat ematen du, baina gero jendentzat aztu egiten dela momentu hori, baina niretzat betirako gorden egin egun bat izatea nahi nun, eta uste dut hala izango dela. Hala izan da ez. Dena den finalean lan egitea tokatu zitzaizula irakurri izan dizut, Xabat, zergaitik esan duzu hori? Bai, horrekin esan egin zen, ez zitezkiela, nahiz eta lehenbiziko postu meditu horrek ez du esan nahi dena erraixa izan zenik, ez zitezkiela etorri berso guzik hasieratik argi, eta ez zitezkiela gai guzik errexenak eta lan behar izan nula berso bakoitze borrokatzeko, berso bakoitzeko puntu bakoitze borobiltzen saiatzeko, edo behintzate alperrik ez botatzeko, eta lan behar izan nula eta txalde polioa baino gorrare joan zela. Eta, Xabat, gai arantzuren batzuren inguruan ere tokatu zitzaizun kantatzea, eta bota zenituen batzuk gustura, botatakoekin? Bai, esan dagoa, gai errexak etzien denak izan, batez batzuk urruti tokatzen zitzaizkialako nahi, abortoan izan zileken bezala, eta entzuten zeon baten bati gertuko inbaldin bazitzaion, ez delako errexa edo zeri buruz kantatzea eta, edo nola kantatzea, baina uste dut asmatu nula nik esateko neukenetik esaten, eta, horrekin ez dut esan nahi sekulako ekin unik, baina, guztua ditu nintzen ateatako emaitzakin. Nahiko eroso igartzen zitzaizun oholtza gainean, ez dakite barrutik nola bizi izan zenuen, baina ze aldarterekin joan zinen Nafarroarenana, Xabat? Gozez joan nintzen egia esan, etzen asteik errexena izan, eta lehenbiziko hiru lagunak nahiko tensioan pasan ditun, eta burua kargatuta. Baina gero ostirala eta larun bata asko zargiego, eta uste dut lan nahi nula mentalki gozez joateko eta gogotxi joateko, eta hala joan nintzela. Eta gero, momentu batzutan erosogo eta sueltogo, beste batzutan lotugo, baina orokorren ongi sentitu nintzen, eta uste dute nahiko nuken hortatik nahiko bertu behintzat. Eta oholtza gainean Joanes Anaiaren alboan, sozketaz egokitu zitzaizun, lehenengo ofizioen ere batera kantatu zenuten, zeo zerk esaten zizun, ondo urtengo zela final hori, Xabat? Aste osoan zehar hitz egiten ekiu ginen, eta berso eskolakoek ere esate ziguten, hau den urtea buruz burukoan kantatuko duguna, bitako bat pasatzea erra izango zela baginekin, eta bik pasatzea ja oso handie, eta batea tokatu zitzegunen zozketa ingen nunen, elkarri behitu ginen, eta esan genuen, hasi bintzat ongi hasi da gaurkoa, edo nahi genuen bezala, ze esaten ginen nahi ginula elkarrekin kantatu ofizion bat, eta halko balitz lehenbizikoa. Eta alde hortatik suerte handi euki ginen, eta horrek ere laguntzen du gero emaitzara begira esan dut, gauza askon batura da gero irabazia izatea, eta horrek ere eragintzun, nik uste onerako eta pozik. Ez dakit, Xabat, finala berrikusteko aukerarik edo izan duzun, ze ariketatan egon zinen erosoen edo? Finala ikusi dut, batez ere erantzun ahal izateko gero galderai, ez gogo ikaragarriz berriz horri bueltaka hasteko, baina, nik uste nahiko saio regularra egin nula, eta gehien bat asmatu nula bakarkako izan zela, buruz-burukoa baino lehen behintzat, bakarkakoan asmatu nula gehien, edo horri birlin nitzela zorrotzen, eta esan dut, doinu batekin apustu egin nula, teknikoki zaila den doinu batekin, eta uste dut nahiko ongi eta zitzaiela apustu hori. Neuken ziur, hori nahi nula baina ausartuko nintzen edaz enekin, eta ausartu nintzen eta horregatik oso pozina. Maitzen joteko, Xabat, ikusiko dugu zure azken agurra. Erki.
Familiari eta lagunei auzuen buruan dago berso ikaslei besarkada bat segi bersotan luzaro eta joanez izango dira alako egun gehiago ta alderantziz tokatuko da hortaz oso ziur nago baina herria eta hizkuntza ez bihurtzeko pibando esna gaitezen eta mugitu gure mingain gure zango lo hartu ezkero lurronek ez du hizkuntzarik eramango ta hizkuntzarik ez duen herri bat ez da herri izango. Hor ere Xabat esan beharrekoak esan da, eta gainera jende pertsona askorengan hiltzatuta geratuko den mezua behar bada. Bueno, ez dakit, nahi nun gaia erdigunera ekarri, eskerrak eta zorionak emateaz gain ingurukoi. Bazen gai bat erdigunera ekarri nahi nuna, baina ez edo nola, baizik eta pixkoak kezkatik eta azkeneko urteetan ikusten dien joerak ikusita, alarma pizte hortatik, baukagula zeina, esnatu barraukagula, bestela, torkizun beltza eukiko dula. Eta, pixkat hori izan aipatu nahi nuna, eta, ulertu baldin bazen behintzat poste naiz. Eta Zaldiko Maldiko elkarteko kideak izan ziren txapela jartzaren arduradunak, zenbaterainokoa da elkarte horrek Iruñan daukan garrantzia, Xabat? Nire naiz iruindarra, baina, badakit elkarte horren badukat elkarte horren berri, bertan kantatuta nago, eskolarteko txapelketetan urmetan behin jokatu zitzegun bertan kantatzea, eta Joanesek irabazizun gainea, eta beste behin ere egin genuen bien artean libreko saio bat, eta bakit Iruña herriantzat eta Iruñeko alde zaharrantzat garrantzitsua den elkarte bat dela, bai lekua fisikoki eta bai eragilea edo elkartea ideologikoki eta hizkuntza aldetik Iruñari ematen dion arnas horren aldetik. Eta alde hortatik polita zen, eta ezaguna zen guretza bintzat, 8koteantzat ezaguna zen elkartea, eta berai ere omenaldi txikioi. Orain baien, Xabat amaitzeko horrengo urteko bertsolari txapelketa nagusian kantatzeko txartela lortu duzu, Joanesek lortuta bazeukan dagoeneko, ze asmo hemendik aurrera? Hain pixka deskansatu lehenbizi, hortan ere baukagu nahiko lan, eta gero, segiko du lanketan, gehiegi erotu gabe, baina horrengo txapelketan nagusia hor dago, eta nahi gabe buruare hortan pentsatzen hasita dago. Baina ikusiko, pausoz pauso eta presaik gabe, eta han ere alik eta berso gehien kantatzea, eta txapelketa luzeten ekagarri den arren alik eta gehien luzatzea emo. Xabat, horregaz geratuko gara, eskerrik asko Amaikari tartetxo bat egitarren, zorionak berrirore, animo, ondo torriko danagaz, gozatu momentuz eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei. Gaurkoan nola ez, Siberutikan Mendebaldera bestearekin amaituko dugu saioa. Zetak, Maixu Zugarramurdi eta Ramon Martikorenarekin batera, 24. korrikari jarritako soinu bandarekin. Gogoratu, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte. Etarrigoraren auzolan eredua, eskutik eskura hori ere bagara. Zorgin baten azken kanta itoizko kaletan.
Xux eta Ramunen herrian. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat bezala, Bidaia berri baten bila. Korrika, arranduaren egaldia lumadi berriaz. Korrika, irrintzi zarra dago gaztetan, gailur berrietan. Basurdearen aztarna gara, elorretatikan agurain aldera. Larruzera ikitako milaka txola, Dahlatik gazara, hor da gure gogoa. Ezkerraldeko aeka saretuz lurra. Hartzai gazte bat kontu zarretan, Barinako bidane baskaran. Maitasun eskutiz baten bide luzea, Siberutikan mendebaldera. Junkeraren fandango berri bat ezala, Bidaia berri baten bila. Korrika, arranduaren egaldia lumadi berriaz. Korrika, irrintzi zarra dago gaztetan, gailur berrietan. Lau buru bat gato batean baino, euskara gara. Ilargirik gabe marea gora, nola bestela, nola bestela. Maitasun eskutiz baten bide luzea,